baskoko she garen igandeya. Auride maiteak. Yesu Christo gure dial netashal basalean baitan. Saudeten anai eta areba maiteak. Igande untan prestatuak gira mendekosteko besta laster bisetsera. Ispiritu shenduaren gu baitarat diaushera. Dieshushek bere apostolueri itzeman zuen bezala. Ispirituak gidatuk zituen. Gaur egun ere ispiritu berdinak du Elisa gidazen. Diondoni petriren eta diondoni doaniren eskuinan bidez. Shineshdun gusiekeri ela rasia da espiritua. Ondorioz shinesten dut, shines dun gusiek Jesu Kristoren baitan dugun fedeaz eta esperanzaz behar dugu kondu eman. Jesu Kristoren baitan shinestea eta esperanza balin baida baditugu. Haren itzat, sustatu, behar gaitu, askorago eta emangora, egorako izaiten. Haren manamendueri, lehil behar dugu egon. Otoizari esker, dienkoa beti gure artean bizida. Haren eskuinan artean usten dugu gure bizia. Konfianza osoz. Jesu Kristori juntaturik gaude eta gure behar guzieri inar iardesten du. Amen.